amets prefabrikatuak. Gaur egun dinue ametsetan bizi izan garela gure ahalmenaren gainetik eta ez dakit zer. Bueno, guk aspaldi aipatu genduzen euren amets prefabrikatuetan bizitzera nun bait kondenatu da, ez dakit zerte ginen edo. Bai, Josu, esan dau, gaur ez du bale improvisoko, baina hau, ze, ze, konsidere zu improvisazio bat. Bai. Erabakitako programari jarraituz buruko minak zuen Andrea. Jazaraldi instituzionala eta utxi geratu zaigu izkina. Prefabrikatutako ametxetan estadistikaren zeruan borondatea itoa izan da konsumoaren feria. Beldurrak batu gaitu zitatean, funtzioa beti aurrera. Biziko gara aski urrutiratuak, elektrogailuek zainduta. Prefabrikatutako ametxetan, estadistikaren zeruan. Borondatea itoa izan da, konsumoaren feria. Zuten horiek bere buruekin konformatzen. Eta ideak zarra pastaka hiltzen dira jaio baino lehen. Behin dena nahi zuten horiek dagonarekin moldatzen. Prefabrikatutako ametxetan estadistikaren zeruan borondatea itoa izan da konsumoaren feria. Behin dena nahi zuten horiek bere buruekin konformatzen. Behin dena nahi zuten horiek dagonarekin moldatzen. Prefabrikatutako ametxetan estadistikaren zeruan borondatea itoa izan da konsumoaren ferian. Prefabrikatutako ametxetan. Francisco Terresa izango, baina kantu profetiko samarra idatzi zen duan bere... Bai, profezia batzuk genitu zen, bai, batzuk betetzen ari dira, beste batzuk beteko diranak, segura eski. Ahi ez, bai, kumplitu dana da, hori Euskadin rokanrolak ez du dirurik emango, hori kumplitu da, momentuz, hor bete-betean armatu genuen.